zorionak gaurkoan irabazle atera zarete ezta? Eskerrik asko, partida, gaizki hasia, baina azkenen buelta ematen jakin dut, eta guztua. Zer muz ikusi dituzue aurkariak? Azkenak zian hauek, eta uste baino beto hasia, esan dugun bezala. Eta bukaeran jakin dut buelta ematen, da guztua 3 puntuekin. Eta klasifikazioan zer moduzo jazte? Lehen gazten galdin genuen, baina bigarrenak segitze dugu, 5 puntuta edo da 3. Eta aurrenikok oso urrutia da, eta mantentzea eta irabazten segitzea. Eta horrengo partida? Horrengo partida duka liderren kontra, etxetik kanpoa. Zaila izango da, baina alde honen egingo dugu eta 3 puntuk atatzea ditu nahi, bai. Ikusi dugu gaurkoan ez duzuela irabazi, nolakoa izan da jokoa? Gu bagenekin oso partidu zaila izango zala, eta ateaga gure jokua da defenditzea eta kontran ateatzea, eta hasiera bita utz, ez gure ustea ingo izo, irazten ziko ginean ikan, baina askorenek bagenekin kalidade hona dakala, eta azkenen sufritu indu. Nola ikusi duzue ekipoaren jokoa? Egia esan, temporada guztia gabiltza aurreneko tiempo onda aguantatzen dugu, baina bigarrengo temporan da aso geizten geha. Eta ez dakit, nire ekipua ikusita urte guztian guazen moduan. Eta klasifikazioan zer muzazte? Gauza da azkenago aztila. Nahiko berango azti eta, digamos, damasigu 5 urte Nacional B mailan, horio bezalako herri txiki batentzako, nik uste nahiko meritu dela, porque ya danak horioko geha, eta beti humiltasunak inda ibili geha, eta uste aurten tokatzen zaigula kategoriz geiztia.